Bueno, gaurko goiza, pixka bat esplikatuko dizuet, hemen ditugu Einaut eta Ibai, beraiek ingo digute, glaziarren eta inguruan hitz egingo digute, gero aurkeztuko ditut xeago. Programa ikusi baduzue, ondoren Lorea Flores genuen antolatua, baina konfinatua dago. Eta, hori ezin du etorri, eta, digitalki egiteko ere, etzeon modurik ez dugu izan, eta beraz, Lorea ezingo dugu entzun, besten baten izango da aukera, eta orduan ingo dugu Einaut eta Ibairen hitzaldia, kafe hartuko dugu, pixka bat ohikoa 11 baino lehentxo, 10 inguruan, eta ondoren pasako gara 4 ekimen tokiko, erreal, eta jetxiko gara, atzo jeisten joan ginen, jetxiko gara, ezagutzera 4 ekimen, pixka bat krisi klimatikoari bere txikian, baina bere lekuan, aurre egiteko moduak direnak, eta guztiontzat baliagarri izango dena ezagutzea, ezta? Beraz, hemen ditugu Einaut Izagirre eta Ibai Rico. Ibai Rico glaziologoa da eta Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle geografia sailean, eta Einaut Izagirre doktoregai geologia sailean, Euskal Herriko Unibertsitatean baita ere, eta ikerlari doktoregaia, eta ikerlari baita ere BC3 erakundean, atzo baziren kide batzuk, eta Euskal krisi klimatikoaren ikerguneko ikerlari gonbidatua. Dozena bat urte elkarrekin ikertzen glaziarren inguruan. Beraz, elkar ondo ezagutzen dira eta asko sakondu dute gai honetan. Eta, Pirinioetan asko ikertu dute, baina baita ere ibili dira Patagonian eta pixka bate muturreko planetaren muturreko lekuetan fenomeno hori ikertzen. Krisi klimatikoarekin, ze gertatzen ari den glaziarrekin eta krisi klimatikoak ze eragin duen esplikatuko digute, eta baita ere desagerpen horrek nola eragiten digun, ezta. Ibairi irakurri nion ez dela inbeste, nolabait adibidez Patagonian gertatzen ari dena, relojeria bomba baten gixakoa dela, ez? Glaziarren desagerpen hori eta horrek ze eragin izango duen. Beraz, beraiei emango dietitza, klima aldaketa glaziarren ikuspegitik. Ia asko izango dugu hemen ere ikasteko. Eskerrik asko guztioi gaur goizean hain goiz etortzeagatik ona, eta, Loreak azaldu duen moduan, egingo dugu olako hitzaldi nahiko orokor bat, klimaren larrialdiaren ikuspuntu honengatik, ea glaziarrak zelako atzerakada izaten ari duten, eta zelako inpaktuak ere izaten ari dituzten mundu mailan. Orduan, orokorrean gure ikuspuntua izango da nahiko globala, baina gero joango gara jeisten ere hainbat adibideetara Patagonian edo Groenlandian edo adibidez Pirinioetako glaziarrei buruz ere hitz egingo dugu. Orduan, saietuko gara ere kontzeptu orokor batzuk azaltzen, glaziarrei buruz, klimari buruz, iraganeko klimari buruz, eta, galderak baldin badituzue, oso importantea bada bota, eta bestela utziko dugu tartea ere amaieran zuek galderak botatzeko. Beraz, eskerrik asko eta emango digu pizkat hasiera. Hori da, eta azkenean pixkat beste bi galdera horiei erantzuna eman nahian, ez? Nundi gatozen, edo zer dan dakiguna, zer dan benetan evidentziak erakusten digutena, eta nora goazen hortan, beti ere zalantzak baldin badaude ere, pixkat bidea zen izan daiteken ezagutzen eman nahi dizuegu, ez? Beti hasten dugu hitzaldi hau, uretik, ez? Azkenean, glaziarrak izotza dian bezala, izozutako ura da, eta gure planeta zerbait baldin bada, urez osatutako planeta bada, ez da. Dano dakigu, horren 97% ur gazia dela, eta zati oso txiki bat benetan ur gezetan aurkitzen dugula, ez? Eta gainera, ur geze horren zailkapentxo bat egingo bagenu, eta ur edalontzi handi batean jarri gure planetan daukagun ur gez guztia,
zati handi bat, ia 3 laurden glasiarretan gordetako ura da, ez? Eta glasiarretan esaten dugunean, ez da glasiarrak ikuste ditugun glasiarra bakarri, baizik kriosferako, eta kriosfera zitzen dugu gaur, kriosferako beste hainbat elementutan ere, bai. Gero badago beste zati handi bat, 1,22 ingurua lurrazpiko uretan batzen dana, eta normalean guk ikusi ere ez duguna egiten, baina gero gure ibai sistemetan eta agertzen dan hori, eta bizualki, hemen izan daiteke hemen gorrekan edo eta lakuetan edo danalakoa, ikusten duguna oso zati txiki bada, ez? Ur gezorren zailkapen hortan. Karo, gainera ur hau ziklo baten parte da, eta ziklo baten parte izate hortan, esaterako glasiarretan gordetzen den ur hori, ur horrek egonaldi denbora zehatz badauka, ez? Eta egonaldi denbora hori nahiko handi izaten da, milaka urte izaten dira glasiarretan gordeta egon daiteken ur hori askatzeko behar izaten dana, ez? Eta horregatik askotan gustatzen zaigu esatea, gaur egun gure sistema klimatikoan dauzkagun esfera ezagun hauetan, ez? 4 esfera ezagun hauetan, 5. bat ere faltako litzakela, ez? Nolabait kriosfera edo glasiarrak eta izotza batzen dituen esfera hori. Azkenean egonaldi denborak ere ezberdinak dialako, hau da. Glasiar bat urtzen bada, hemendik urte gutxitara ez dugu berri bat izango, bezik horrek nolabait beste baldintza klimatiko batzu beharko ditu eta urte desente beharko dira berriz ere glasiar bat onera ekartzeko, ez? Horregatik kriosfera hitza, eta gaur kriosferaz ezagutuko duzu, saiatuko gara kriosfera ona ekartzen. Ez? Zer da kriosfera? Hori da, orduan zer da kriosfera? Zer izan daiteke? Horrete badaki? Eremu izoztuak, ez? Lurraren eremu izoztu guzti hori. Orduan, glasiarrei buruz printzipioz gehiago hitz egingo dugu, baina ez dira bakarrik glasiarrak, bada ere, adibidez, elurra bera ere, naiz eta urtaroko elurra izan, kriosferaren parte da, baita ere itxaso izoztua, baita ere lurzoru izoztuak, gainetik hitz egingo dugu permafrostari buruz, oso interesgarria, baina, pizka gainetik hitz egingo dugu, eta gero glasiar mota ezberdinak, izan daitezke izotz kontinentalak, mendiko glasiarrak, guztioi buruz ere hitz egingo dugu gaur, ez? Orduan, fijatzen baldin bazarete, izoztutako eremu guzti horiek dira, eta adibidez, penintxula mailan ere, ez eta pentsatu, kriosfera, egongo da bakarrik poloetan, Artikoan, Alpeetan edo Himalaian, ez? Baita ere kriosfera daukagu, adibidez, urtaroko elur horretan, hau da, adibidez, Filomena aurreko neguko eventu hori gertatu zenean, begira nola zegoen penintxula estalita, ez, elurrez, eta gero, hitz egingo dugu, Pirinotako glasiar hori buruz ere, hor ere kriosfera badago, eta lurzoru izoztuak ere baditugu penintxula mailan, ez? Orduan, ikusten dozuenez, badago kriosfera ere gure eremutik hurbil. Eta, hitz egin dezakegu, iraganean hemen egon den kriosferari buruz, adibidez, Arlarren ere, glasiazuetean, glasiar bat egon zen, eta, oso hurbil, glasiarrak genituen, ez? Glasiar handiagoak. Itsasoko izotzari buruz hitz egin dugu, eta, animazio honekin, pizkat ikusten da ere, nola joan den aldatzen 1980ko urtetik, onaino izugarrizko 140aren azaleraren txikiera edo murrizketa eman da, ez? Baina hori ere naiz eta glasiar bat ez izan, gogoratu itsasoa berez itsaso izoztua dela, ez da elurra pilatzen dela, izotzean bihurtzen dela eta glasiar bat horren fluxua esaten duela, gero hitz egingo dugu horri buruz, baina itsasoko izotza ere kriosferaren parte importante da, eta gainera baditu ere eraginak kliman. Pentsatu ere, itsaso hori adibidez oso harri ikusten da, ez? Izoztuta dagoenean, imaginatu albedoa handitzen dela, ez? Erreflexioa, edo lurrera datortzen energiaren islada hori handitzen dela, baina itsasoa murrizten den heinean, pentsatu, reflexio edo islada hori gutxitu egiten dela, ez? Eta bero gehiago, energia gehiago sartzen da lurraren sisteman. Hori da adibidez gaur egun gertatzen ari dena, ez? Horregatik ere hitz egiten da Artikoko amplifikazio termikoari buruz, ez? Horren baten dira hainbat prozesu. Baina, pizka gainetik ikusteko kriosferaren prozesu batzuk. Permafrosta ere, norbait badaki hau zer den?
bueno, esan dut lehen, ez? Baina, bueno, lurzor izoztuak, ez? Izoztutako lurzorua da, kondizio termiko bat da, baldintza termiko bat da, eta importantea da, fijatzen baldin bazarete, ipar hemisferioaren 125 pasa bat da, 125 permafrostez estalita dago. Vale, permafrost maila ezberdinak daude, kontinua, ez kontinua, baina pentsatu kostaldearen zati oso handi bat permafrosta dela, eta degradatzen ari denean kostalde hori afektatua izaten da. Eta baita ere, bertako azpiegiturak, etxeak, oleoduktoak, arrisku naturalak aldatzen ari dira, ipar hemisferioko, baita hego hemisferioan ere, baina permafrost hori degradatuta izaten ari delako. Eta permafrosta ere, bada ere, zuk esan duzun lehen bomba de relojeria, pizkat ideia hori, bada ere, zergaitik permafrostak gordetzen duelako metano edo negutegi efektuko gaz kopuru importante bat. Materia organikoa pilatuta egonda, hainbat urtetan zehar, eta hor, pentsatu, ia negutegi efektuko, atmosferan dagoen negutegi efektuko gazen bikoitza, badagoela gordeta permafrost moduan lurrazpian. Orduan, hori ere bada retroalimentazion positiba edo deitzen den efektu bat, temperatura egotzen den heinean, gaz horiek askatzeko probabilitate altuagoa egon daiteke. Orduan badago hor ere galdera handi bat, zenbat gaz botako duten permafrost inguru hauek gure atmosferara. Eta gero, pizkat orokorrean, hitz egingo dugu gehien bat bi glasiar mota handiei buruz, izotz kontinentalak eta gero mendiko glasiarrak. Geratu zaitezte pizkat honekin, hitz egingo dugu nahiko orokorrean bi sailkapen handi hauei buruz, izotz kontinentalak eta mendiko glasiarrak. Eta orduan, izotz kontinental hauen barruan bi famatuenak zeintzuk dira. Bata da hau, Antartika, eta bestea zein izan daiteke. Groenlandia, ez? Orduan, Antartika handiena da kontinente izoztua, ez da? Bertan urgezaren, inautek azaldu den euneko oso proportzio altu hori gorde egiten da, eta izotzaren munduko euneko 80% izotza bertan kokatu egiten da. Orokorrean, estabilitate handiko kontinentea da, inertziak oso motelak dira, oso handia delako, izugarrizko gotza egiten du, baina fijatzen baldin bazarete, gainera, ekialdeko eta mendebaldeko Antartikaren artean ezberdintasuna handia daude. Orokorrean, ekialdeko Antartika askoz estableagoa da, inertzia termiko eta temporalak motelagoak dira, baina mendebaldeko Antartika, fijatzen baldin bazarete hemen, urtze kopurua altuagoa da. Eta hau da Antartikan ere, urtzen ari den eremu importanteena eta askartasun handiarekin. Hau ere, esan daiteke, beste bomba de relojeria bat dela, pentsatu hemen munduko izotzaren proportzio handi bat dagoela, eta orain, hasi egin dela urtzen. Orduan, hitz egin dezakegu honi buruz gehiago, baina, pizkat, kokatzearren, izotz edo glasiar mota handienak, izotz kontinentalak, eta pizkat beste izotz kontinental mota izango litzateke Groenlandian. Groenlandian inguruan, kontuan izan, Antartika 14 milioi kilometro karratuko kontinente badala, eta aldiz Groenlandia gaur egun gure planetan dagoen uharterik handiena 1,7 milioi kilometro karratuko uharte badala, ez? Eta zati handi batean, ia 180 izoztuta dago, izotz kontinental handi bat dauka, puntu batzutan, ia 3 kilometroko lodiera izan dezakena, goi eremuan, eta hemen ere ikusten nahi gana da bizkat Antartikatik ezberdinduz, lurrazaleko urtzea, gero eta altueran goraka idala egiten. Hau da, lehen kostaldean bakarrik ematen zen hori, gero eta goragoa idala, altueran goragoa idala egiten, Antartika, Groenlandia barkatu, erdialderantz. Eta gara, horrek eragin zuzena dauzka atzera elikadura horietan, ez? Bertan dagoen elurra eta izotza, gero eta gorago urtzen bada, eta ur likidoa agertzen bazaigu, esaterako lurrazaldean, horrek xurgapen handiago izango du, energia gehiago xurgatuko du, eta inguruko elurra eta izotza gehiago urtuko da.
Gainera, badaude ere, biologikoki sortzen dian, algak, mikrobioak eta bar, eta horiek ere amplifikatu dezakete Groenlandiako urtzea. Eta hortaz, gaur egun, Groenlandia itsasmailaren igoeran eragiten ari da, eraginek handiena, ia 125 inguruko itsasmailaren igoera ari da sortzen. Eta hortaz hitzengo du berandugo, baina kontuan izan dezazuen, erantzuna ez dela erreza, eta atzera elikadura asko daudela behin artean jokoan, batzuk amplifikatuko dute seinalea edo nolabait urtzearen eragina, eta beste batzuk izan daitezke minimizatu dezaketenak. Baina kasu honetan, Groenlandian adibidez, ikusten da, datozen urteetan eta klima aldaketaren joerek ala jarraitzen badute, segurazki asko entzungo da uharte bat inguruan aituko gehala. Esan daiten bezala, badia adibidez, izan daiteke hauts naturala, Saharatik edo iritsi daitekena, baina baita ere badago gizakia sortutako hautsa, esaten den hori black carbon edo yin hori, eta horre sortu ditzazke kriokonita izeneko kristalak, eta hauek daude reakzio kimikoak sortzen bertan, eta nolabait ilunagoa dan azalera bat sortzen dizute azalean, eta hortaz eguzkiaren energia islatu baino gehiago xurgatzen dute, eta horrek amplifikatzen du esan dako eragin hau, ez? Eta behin bi izotz kontinental hauek bisitatuta, nolabait geldituko ginake danontzat ezagunagoak dian mendiko glaziarretan, ez? Gure goi mendietan eta inguru azpipolarretan dauden izotz kasko eta izotz eremu eta mendiko glaziarren inguruan hitz egingo genuke, ez? Ikusten duzue azalera oso handia daukatela, kopuruan ez dira inbeste, 250.000 bat glaziar izan daitezke, baina bai ikusten dena da, hauek ere jada urtzen nahi dela, eta itsasmailen igoeran ere eragin zuzena daukatela, 120 inguru, eta ikusten dian eraginak jungo gara lastertzen hitzaldi honetan. Bai, orduan, Eñaut esan duen bezala, gogoratu hori pizkat, Groenlandia, Antartika, izotz kontinentalak, eta gero beste glaziar guztiak dira mendiko glaziar hauek, ez? Patagonia, Alaska, Alpeak, eta orduan ikusten duzue orain arte, itsasoaren mailaren 120 aportatu egin dute, orain arte izan dira pizkat aportatzaile edo kontributzaile importanteenak, eta orain ja Groenlandia hasi da pizkat izaten paper garrantzitsuena daukana, ez? Groenlandia ja aurrera pausu hartu du eta azkarrago urtzen da Groenlandia mendiko glaziar guztiak baino urtero. Orduan, hori gertatu da azkenengo 5 urteetan, bale? Orduan, horregatik Groenlandia eta gero Antartida agian urrengo hamarkadetan, segurazki izango du ere paper oso importantea, ez? Tamaina txikiko glaziarren kontua ipini dugu hemen, zeberez, tamaina txikiko glaziarrak deitzen dira, 0,5 kilometro karratu baino gutxiago duten glaziarrak, 50 hektarea edo, eta hor adibidez hartzen dira ere Pirinioetako glaziarrak, bale? Berez oso txikiak dira, baina oso importanteak dira ere paisaian eta kopuruan ere eta beste bat kontuekin, ez? Baina, gero hitz egingo dugu gehiago Pirinioetako glaziarrei buruz, ez? Orduan, mendiko glaziar hauek gutxi gorabehera urtero urtzen ari dira 200 gigatonelada. Norbaitek badaki zer den gigatonelada bat? Una pasada. Asko, kilometro kubiko karratura elebatuta. Azkenean, kilometro karratu bat, kilometro bat goraka, kubo bat. Pizkat hobeto ulertzeko eta guztio juguten gara batzutan edo joan zarete igerilekura, baina badira 400.000 igerileku olimpiko. Edo bertan sartu ditekeen ura, nolabait ideia izan dezazuen. Orduan, hori da pizkat 200 bat edo galtzen dira urtero, mendiko glaziarretan, eta pentsatu abiez Groenlandia heltzen ari dela 400 gigatoneletara, eta oraindik Antartida badagoela 125, 150. Orduan, pizkat ideia bat, zenbaki gehiegi esan gabe, baina pizka bat ideia bat izateko, ez? Gero mendiko glaziarretan, badaude mota ezberdinak, EISB-ko partean ikusten duzu mendiko glaziar txikiak, ez? Adibidez Pirinioetakoak bezala, asko kopuruan, baina berez espazialki edo azaleran nahiko txikiak direnak, edo batzuk amaitzen dira, mendiko glaziarroek amaitzen dira lakuetan, edo itsasoetan, adibidez Alaska eta Patagonian bezala, ez? Itsasoan amaitzen dutenak, eta hor ere dinamika konplexuak sortzen dira itsasoarekin, eta itsasoaren temperaturarekin, eta gero badaude ere, mendiko glaziar aldapa handiagoa dutenak, adibidez Norvegian edo Alpetan topatzen ditugunak. Baina guzti hauek orokorrean latitude ertainetan kokatzen dira asko, eta
pentsatu hori itsasotik nahiko hurbil eta temperaturarekin lotura handia dutenak, ez? Pentsatu, glasiar hauen urtze eremuak asko jaisten direlakotan, eta orduan temperaturaren igoera txiki bat, importantzia efektu handia izan dezaketela glasiar hauen dinamikan. Bai, eta igual galde ere izango litzako zer dan glasiar bat. Aia glasiarri inguruan berbetan, da igual ez dakigu ondo zer dan glasiar bat, ikusi dugu, baina ez dugu ulertzen, ez? Eta esango nuke, izotzezko errekak diala, azkenean erreka bezala mugitzen dira, baina denbora eskala ezberdin batian, ez? Hemen egon gera adibidez, Alpetako glasiarri luzenari begira egun oso bat, eta ikusten dezuen bezala, esango dira zuez, hori ez da mugitu, baina egun berean, eremura joango agina, ablazio gunera, edo benetan urtzea ematen den eremura, ikusten dezue, baiet, glasiar hauek mugitzen diala, dinamika bat daukatela, nolabait fluxu bat beraka egiten nahi dialako, grietak edo pitzadurak zabaltzen dira, arrokak garraiatzen dira, imaginatu hau, azken glasiazioan, izugarrizko glasiar puxka bat, aran hauetan, buldozer lana egiten, gure paisai guztiak eraldatzen, edo goimendiko paisai gehienak eraldatzen, edota poloetara joaten bageran, on klima hotzagoa dan, elurra egiten duen eta izotza bermatzen dan itxasmaileraino, glasiar hauek dinamikak areagotzen dituzten, gainera itxasoarekin kontaktuan jarrita, eragin zuzena daukatelako, ez? Edota Patagonian, on erdibideko inguru batean gauden, da izan ditzazkegun glasiarrak, Pirinioetakoa bezalakoak, zirkuetan eta kokatuta, edota izotzelai handiak, nolabait glasiar handi potente batzuk ematen dituztenak, bai fiordoetarantz, lakuetara, eta horrelako ingurune batean. Beraz, mosaiko nahiko berezia, ez? Eta adibidez, Europara ekarrita kontu guztia, Europa ere oso dibertsoa da glasiarrei dagokionez. Adibidez, dauzkagu izotz kasko handiak, eta hor dago bat naiokula adibidez, Islandian, 8.000 kilometro karratuko izotza salera bat. Gero ere badaude izotz eremu txiki batzuk, bai komentatu dagoen bezala, Norvegian adibidez, non gainera gero penditzare desente daukaten, B eremuetara iristeko, badia ere Alpetako glasiarrak edo Baiarako glasiar bezala ezagutzen dian hauek, esaterako Ales glasiarra Suitzako Alpetan, eta gero glasiar txikiagoak zirku askotan kokatzen dianak, esaterako gaur egun Pirinioetan aurkitu ditzazkegun azken hauek, ez? Eta azken Pirinioetako glasiarren inguruan ere hitzengo dugu amaiera aldera. Zergatik dira esanguratsuak edo zergatik ikertu nahi ditu glasiarrak? Lehen da bizi, segurazki urre erreserba bat suposatzen dutelako, ez? Hori hasieran komentatu dugu. Baina, karo, urre reserba dian hori argudiatzeko beti ere jakin behar dugu nun gauden. Zeren Pirinioetako glasiarrak ez dira urre reserba bat, baina esaterako hirugarren polora joango bagina, eta hirugarren poloa azkenan da Antartika eta Groenlandiatik kanpo glasiarrek gehien dagoen eremua, Himalaia, Karakorum eta inguru hori, bertan komunitate asko bizi dira glasiarrek ematen duten uretatik, ez? Eta hor badago ur zutabe kontua, ez? Water towers esaten dana ingelesez, non ia 1.9 bilioi pertsona, hau da gure biztanleriaren, munduko biztanleriaren 20% baino gehiago, nolabait glasiar eremuetatik datorren uretatik bizi dana, ez? Eta segurazki kopuru handi batek ere hori ez daki, ze azkenean bizi dira, esan dugun Indo ibaiaren arroan behaldean, baina nolabait glasiar horiek badaukate eragina. Arro guzti horretan, ez? Aldiz, Patagonian, fiordoetara iristen dian glasiarre, ez daukate inungo eraginik, ez? Ur hori zuzenean itxasoa joa eta ez da erabilgarria, ez? Baina nolabait, itxasmaren igoeran, eragin zuzena ere izango dute, ez? Eta gero, egongo litzake, pixkat zer dan glasiarren ondarea. Gero glasiarrak pentsatu, paisaiaren parte erera, askotan elementu ikonikoak direla, eta horrekin lotuta, turismoaren industria ere horrekin lotuta dagoela, ez? Eta, diru asko mugitzen duen industria badagoela, eta gainera, industriaz edo turismoaz aparte, dira ere, ondare kulturala, bai mendizaletasunean, bai historikoki, adibidez morrenak eta deposituak uzten dituztelako, eta hor informazio paleoambiental eta zientifikoa dagoelako, eta adibidez baita ere arroka glasiarrak, eta hainbat
prozesu, eta baita ere, inkluso erliebea, modelatzen dutelako, adibidez baldin bagoaz, Gabarniko zirkura, azkenean glasiazio batean eragindako, hainbat glasiazioetan eragindako erliebea badelako, ez? Eta orain ja ez daude ia glasiarrek Gabarniko zirkuan, baina erliebea dago glasiarrek, glasiar prozesuekin lotuta, ez? Orduan hor badago ondare kultural eta kultural importante bat, eta adibidez, orain hitz egiten da ere last opportunity edo last chance tourism bezala, adibidez glasiar batzuk ikusteko azken aukera. Adibidez, Pirinioetako glasiarrak desagertuko dira segurazki hurrengo hamarkadetan, eta beste hainbat glasiar munduan ere, ez guztia jakina, baina glasiar batzuk da, orain badaukagu aukera hori, galdu baino lehen, baina glasiar horiek edo ondare hori ikusteko aukera. Gero ez dugu izango aukera hori, ez? Eta bakarrik argazkietan izango ditugu, ez? Eta gero, inpaktuak dituzte ere, mendizaletasun bideetan, Alpeetan, Pirineoetan eta besteen bat mendikateetan, glasiarren atzerakada ere hor oso lotuta mendizaletasunarekin, zuzenean teknikoki ematen ari diren baldaketekin. Mendi bazko, zailagoak izaten ari dira, glasiarren atzerakada horretan, zailtasunak handitzen direlako, ez? Eta baita ere, inkluso, hainbat kulturetan, adibidez hau da, pare bat urte, ginen Peruko Pariakaka mendikatean, eta ikusi genuen gainera zuzenean nola bertakoek egiten zuten, pixkat beraien jainkoak, zeuden lotuta Pariakaka mendiarekin eta bertako glasiarrekin. Orduan hor badaude ere, lotura kultural handiak, eta horiek ere aldaketak izaten ari dituzte, ez? Eta azkenean ere badaudela glasiarri ingurune askotan edo glasiarri horietatik gertu dauden ekosistema askok behar dutela glasiarri horietako ura, erregulatzaile bezala bertako ekosistema mantendu daitezen, ez? Esaterako goimendiko edo handetako goimendiko paramo izena hartzen duten inguru horietan, bertan dagoen biodibertsitate guztiak lotura zuzena daukala glasiarrekin esaterako. Edo eta Patagoniara ekarrita, edo beste bat ingurune azpipolarretara, bertan dauden edo glasiarrek sortutako sedimentuen ostean, adibidez, zoikatza sortzeko aukerak horri lotuta daudela, ez? Eta zoikatza adibidez, nahiko interesgarria da ur iturri erregulatzaile bezala, ez? Badiala ere lakuak, glasiarren gainean sortzen dianak, eta azkenean ur likidoa bizitza dan bezala, horrek nolabait katetorfikoaren hasiera bat sortzen dula, ez? Adibidez Patagonian badialako intsektu batzuk, galariak ez dianak, baina glasiar ezberdinetan agertzen dianak, edo adibidez Ipar Amerikan alako ice worm izen daukaten larba moduko batzuk, eta txoriei jana suposatzen diete, ez? Zeren pilak agertzen dira glasiarren gainean, eta horiek ere kontuan izateko. Gero glasiarrak ere ezaguna dira, arriskua sortu ditzazketelako, ez? Esaterako azken urteetan oso ezaguna da glasiarrak atzera inala, lakuak utzi ditzazkete, izotzak pilatuta, edo izotza berak presa lana eginda, edo eta baita ere glasiarren atzera egitean, morrenaren eta glasiar aurreraldearen artean lakuak sortu daitezkelako, ez? Baina, karo, morrena horiek ez daukate inongo klasifikaziorik, bertan utzita izan dira glasiarrengatik, eta hortaz ur volumena onditzen di joan enean, presio onditzen da, eta batean morrena hori apurtu, estanda egin, eta bateko uholdea sortu daitezke, ez? Esaterako Perun izan dira horrelako arriskuak, milaka hildako ere eman dituztenak, eta adibidez Himalaian daude orain laku pila bat sortzen, Patagonian ere badia kasu batzuk, Islandiara eraman da, sumendi txuatan uarte batean gaude, glasiar desente dago, sumendien gainean, eta horre badaude elkarrekintza batzuk, non ur likidoa sortu daitekeen, lakua sortu daitezkeen sumendien azpian, eta bateko uholdeak eman, Jokulhaup izena hartzen duten uholde nahiko ezagunak, eta herrialde hortan nahi bez oso ezagunak eta asko ematen den prozesu bat da, ez? Eta gero beste arrisku bat, izan daiteke navigazioari lotutako arrisku bat, Titanic adibidez iceberg batek botasun, baina baita ere hemen arrisku zuzen bat ikusten dut, Groenlandiatik atatzen dian izotzak kontinentetik datoz, edo uhartetik, eta izotz hori urtzen da nenean, azkenean itsasmailaren igoeran ere eragin zuzena izango du, ez? Eta, pixkat kontuan izateko,
Bueno, gai komplexua dela eta eraginak mordozka, ez? Bai, gero pentsatu ere beste, bueno, esanguratsuak dira edo beste inpaktu importante bat da itsasmailaren igoera, ez? Pentsatu naturalki, bueno, glaziazioetan eta interglaziarretan itsasoa gora eta bera egiten duela, kontinenteetan dagoen izotzaren volumenaren arabera, hau da zenbat eta izotz gehiago urtu kontinentetatik itsasora, itsaso maila hori igoko da, ez? Eta, bueno, orain interesgarriena da temperaturan igoera oso azkarra izaten ari dela eta glaziarren urtzea oso azkarra izaten ari dela eta gaur egun konparatzen baldin badugu iraganeko klima eta temperaturari buruz eta itsasoen mailaren igoerarekin aurreko beste momentu batzuetan eman dena, gaur egun ikusten dena erritmoa oso bizia dela. Hau da, 1950 edo azkenengo mendean ia jadanik 25 zentimetro igo eginda, baina pentsatu IPCC-aren azkenengo predizioak erakusten dutela 2000 urterako segurazki metro bat igo daitekeela itsasoren mailaren batazbestekoa mundu mailan, ez? Metro bat ez du asko ematen, baina bada. Pentsatu adibidez Bangladeseko eremuan bizi direla milioika pertsona eta gainera justo dela hor itsasoren mailaren inkluso azpian. Edo Polinesako irletan, baina baita ere hemengo, izan zenuten atzo txarla bat, honi buruz ere, itsasoren mailari buruz. Gu glaziarrekin lotzen dugu, baina inkluso Euskal Kostaldean ez eta malkartxoa izan, badaude ireikira batzuk, adibidez Donostin, Bilbon, Zarautzen, Bermeon eta bar, non itsasoren mailaren igoera honek inpaktuak izango ditu, gehien bat muturreko ebentu bat gertatzen denean, ez? Ez da bakarrik igoera, baizik eta da olatuak, bada muturreko ebentua, bada mare astronomikoa eta bar, eta guzti hori batu egiten denean, kalteak handitu daitezke, ez? Orduan, beste elementu edo arrazoi importante bat, ez? Eta, zergatik dira esanguratzeak ere, aldaketa klimatikoaren adierazleak edo erregistro bat suposatzen dutelako, ez? Pentsatu izotzean, baita ere beste, naturaren proxy batzuetan, baina izotzean badagoela iraganeko klima eta inguruneari buruzko informazio pilo bat, eta adibidez Antartikan eta Groenlandian, eta baita ere Pirinioetan ere, zulatu ditzakegu glaziarrak eta, negu horietan eta uda horietan pilatutako elurratik, izotz horretatik, informazio ambientala atera daitezke, eta adibidez, atzera bota dezakegu kliman, fijatzen baldin bazidate hauek dira azkenengo 800.000 urteak, eta atzera bota dezakegu kliman eta ikusi dezakegu non eman diren eremu edo momentu beroak eta momentu hotzagoak, hau da interglaziarrak eta glaziazioak, ez? Eta horrela, importantea da, fijatzen baldin bazarete, azkenengo adibidez, 400.000 urteetan edo kuaternariaren zati batean, fijatzen baldin bazarete, daukagu sekuentzia bat, hau dago ziklo astronomikoekin lotuta eta ez gara gehiagiz hartuko, baina klimaren aldaketa natural hauek, glaziazioak eta interglaziarrak, guretzat importantea dara ere iragan hori ezagutzea gaur egun momentua hobeto ezagutzeko. Ez gara sartuko paleoklimatologia klase bat ematera, baina gogoratu izotzatik informazio paleoklimatiko asko lortu dezakegula. Eta zer dakigu, adibidez, gure momentu klimatiko hau kontekstualizatzeko, badakigu, adibidez, oen dela ez asko, 25.000 urte, azken glaziazioaren momentu hotzenean geundela, eta gure paisaia eta gure eremua oso ezberdina zela, ez? Pizkat buelta emateko guztiari, baina pentsatu, adibidez, Europa eta Norteamerika gehiena, izotz mantu handiz estalita zegoela, eta izotz guzti hori eragiten zuen, pentsatu itsasoaren mailaren batazbestekoa zela 120 metro berago zegoela itsasoa. Orduan pentsatu zenbateko trasbasea egon zen, itsasotik kontinenteetara, gehien bat lurraren temperaturaren batazbesteko temperatura 7 gradu basuagoa zelako. Eta adibidez, urrutira joan gabe, Pirineoetan genukan olako izotz zelai bat. Grisez dagoen guztia, izotza zen Pirineoetan segurazki ezagutzen dituzue Pirineoak, baina pentsatu belagoatik ia Karliteraino
jarraia zen izotz zelai bat geneukala, esan dezakegu, bueno, batazbesteko edo espesoreak, ia 1000 metrotara heltzen zirela, eta adibidez, hau da, Juno Alaskan ateratako argazki bat, eta oso antzerakoa izango litzateken paisai bat izan genuke Pirinioetan orain dela bakarrik 20.000 urte, 20.000 urte ez da ezer, geologikoki, eta gu, bueno, ja, espezien moduan hemendik geunden, ez? Orduan, pentsatu ere, bueno, klimak eta glaziarrak ere erlazio horretan bere variabilitate naturala daukala, ez? Daukatela. Interesgarriena da ikustea oraingo krisi klimatikoa, pizkat, esanguratsuena da oso azkarra dela, ez? Ziklo orokorrean, iraganeko ziklo horiek baino azkarragoa, ez? Baina, bueno, aurreko glaziazioetan, pentsatu, bueno, gaur egun, glaziarrak eta izotza lurrazalaren 10% bat estaltzen baldin badute, iraganean, inkluso lurraren 100 eren bat, edo eren bat, estaltzen zutela, ez? Eta gero, pizkat, kontzeptu batzuk ikustearren, baina ja hurbilago sartzen baldin bagara, gogoratu orain dela 20.000 urte, oraindik geundela glaziazioan, bale? Eta gutxi gora bera, orain dela 10.000 urte, bale, pizka kokatzeko, hasi ginen ja sartzen interglaziar honetan. Orain gaude, naturalki, lurraren historia kontutun hartuz, gaude momentu interglaziar batean, momentu bero batean. Horren gainean gu gaude klima gehiagoz eta gehiago berotzen, ez? Baina momentu interglaziar hori hasi zen gutxi gora bera orain dela 10.000 urte, ez? Baina berez bitxia da, horren barruan ere ostilazioak egon dira. Ez da sartzen garela interglaziarrean eta ja horrela temperatura, ez? Beroagoa da glaziazioan baino, baina hor ere ostilazio termikoak badaude. Eta adibidez, nahiko ezaguna da izotz garai txikia, la pequeña del hielo, agian ezagutzen duzue, eta hor, eman zen, ostilazio gradu bateko, gradu bat, bi bateko, ostilazio, temperaturaren ostilazio hori mundu mailan. Eta hau historikoa izan da, pentsatu adibidez interesgarria da, hori eman zen 17. Mendetik 19. Menderaino, eta zati horretan, edo epe horretan, inkluso glaziarrak aurreratu egin zuten pixka bat, eta horren evidentzia historikoak badaude, edo baita ere, usten evidentziak, eta orduan interesgarria da, glaziar asko, inkluso Pirinetakoak ere, esan daiteke partzialki izotz garai txikiaren ondare bat direla, ez? Asko, ez guztiak, baina badira, ez? Eta orduan, ikusten ditugu, pizkat, paisai hauek, ez? 1900 urtearen hasierakoak, edo 19. Mendekoak, eta, edo adibidez, Islandiako glaziarrak. Orduan, pentsatu izotz garai txikiaren gainera amaiera hori koinziditzen duela industrializazioaren hasierarekin, ez? Adibidez, Uppsala glaziarran ere, izugarrizko aldaketak eman dira, eta hor, naturalki izotz garai txikia amaitu egin zen, eta glaziarrak hasi ziren atzeraka, eta gero ikusten duguna, azkenengo hamarkadetan, izotzaren urtze hori da atzeraka da hori, handitu egin dela abiaduran. Eta hori ikusten dugu gehien bat 1970, 1980 urtetik ona. Eta orain ja, ikusita azkenengo glaziazioa, ja sartzen garela interglaziarrean barruan hor ere ostilazioak ematen direla, ze gertatzen da 20. Mendearen erdialdetik ona, ja, 1950 urtetik ona, deitzen da azelerazio handia, edo sartzen da ere antropozenoaren kontzeptua, eta horria sartzen gara, pizkat antropikoki amplifikatuta dagoen klima aldaketa horretan. Eta hori da pizkat kontestu horretan, orain guk zer eragiten ari dugu, ez? Edo zer nola eragiten ari dugu, kasu honetan gehien bat glaziarretan. Ez, eta komentatzearen, azkenean pixkat, ibaik esan da banan arira, nolabait, gaur egun, behaketea bidez, neurtzen ditugun temperaturetatik, ikusten dela alako desakople bat, naturalki, eman beharko litzaken temperaturaren artean, eta ikusten duguna horrekin, ez?
Adibidez, 20. mende hasieran ikusten dugu, naturalki lotura zuzena dagoela gertatzen danakin, ez? Hau da, sumendi baten erupzio batek eragin zuzena daukala kliman. Aldiz, 60. hamarkadatik aurrera, eta batez ere 80. hamarkadatik aurrera, ez? Bizkortze handia bezala ezaguna den horrekin, jada ikusten da, negutegi efektuko gazen eraginez, ari gerala sortzen alako igoera hori, ez? Gaur egun behatzen dugun igoera hori. Horrek, lotura zuzena dauka glasiarretan. Azken, 20 urteetan egindan mendiko glasiarren neurketa garrantzitsua publikatu berri da aurten, Nature aldizkarian, eta nahi dut zue fijatzea hemengo zirkulo hontan, eta ikusten dezue nola barrak 2000-tik 2020ra onditzen dijoa zen. Horrek esan nahi duruna da, barkatu, glasiarrak gero eta azkarrago ideala mehetzen. Ez atzera egiten, mehetzen. Hau da, masa galtzen. Eta masa galtze horrek gero eragingo du glasiarren atzera egitea. Zen nolabait, masa galtzea da, zuzenean klimarekin lotuta dagoen indikatzaile bat, eta aldiz, atzera egitea izango da amplifikatutako irudi bat edo seinale bat, ez? Hori ikusi dezakegu adibidez gaur egun Patagonian. Patagonian daude hego hemisferioko glasiarrik handienak, izotzeremu handietan, ipar eta hego izotzeremuetan, baita Kordillera Darwin izeneko mendikate batean, eta gaur egun daukate masa balantzen negatiboena inguru honetan. Ikusten bezue gorriz, Patagonia eskerrean, bera ino jaisten dena, baina itxasmaiaren igoeran relatiboki pisu gutxio dute, izotz masa gutxio daulako Patagonian, esaterako Alaskan edo beste eremu batzutan baino, ez? Hemen ezaugarri nagusi bat da, glasiarrek ez dutela bakarrik masa galtzen urtu egiten dialako, baizik, izotza ere galtzen dutelako zuzenean itxasora edo lakuetara, hau da, mekanikoki galera jakin badagolako, adibidez Pirineoetan ez dugu lakorik aurkituko edo Himalaian ere ez? Kasu nahiko esanguratsua daude, urte oso gutxitan, 30 urtetan, 12 kilometro, 15 kilometroko izotze atzera egiteak. Karo, hemen ere ezin dugu klima aldaketa bakarri sartu, zeren badaude beste eragin batzuk, beste atzera elikadura batzuk, bizkortzen dutenak aldaketa hau, ez? Baina, bueno, pixkat ikusteko inguru oso dinamiko eta aldakor batian ari gerala, horre ongo litzake 1995ko irudi hori, eta gutxi gora era, 2016tik aurrera non egongo litzaken glasiarra hau, ez? Beste glasiar ezagun bat, eta honik nire masterrean ikasitako glasiarra izan zen, Marinelli glasiarra adibidez, ez? 1913an, Alberto D'Agostini izeneko esploratzaile bat izan zen bertan, da argazki batek erakusten du, halako morrena batean zegoela glasiarra. Ondoren, 1945an egin zen argazkia ere honek, ikusten dezue, pixka glasiarra zizala atzera egiten, da ikusten dela nolabait, alboan dauzkan arrastoietatik mehetzen dagoela glasiarra, ez? Baina satelite irudiak hartuta, 80. hamarkadatik aurrera ikusten da glasiar honek bateko atzera egitea daukala, eta batez ere 90. hamarkadatik aurrera izugarrizko atzera egitea egin zuela, gaur egun 2011ko lerro hortan dagoen arte, ez? 15 kilometroko atzera egite bat izan zen, esaterako. Eta hau dago, Hornoz lurmuturretik gertu. Hortaz ja, Antartikarekin lotura ere izan dezakeen nolabait inguru batean. Piskat magnitudea ikusteko, hor dauzkazue Madrileko lau dorre ezagunak, 230 metro ingurukoak, eta hor daukazue nolabait glasiarrak utzitako astarnak, eta astarna hauek izango liake izotzaro txikikoak, hau da, aige esaten, oindala 100 urte glasiarrak maila hori hartzen zula. 400 metro goraka, baina eske fiordoak badauzka 200 metro berantz, sakonera 200 metrotakoa da, hortaz, bueno, pentsatu ze volumen, izotz galera volumenetaz aigeran hitz egiten Patagonian, ez? Irudi konparaketa batek askotan oso erraz erakusten du dena, ez? Hor ikusten duzu, ez da angulu berdina, baina asteriskoak erabilita ze gertatu zen, eta ze aidan gertatzen. Gero batek esango du, bueno, baina adibidez ekologikoki ere bada aukera bat, horrei da zeo gertatzen, nahi da berpisten bizitza, ez? Eta, bueno, hori ere kontuan izateko ingurune bada, ze azkenean ikerketak egiteko ere azalera berriak aidialako agertzen. Eta pixkat ja gurera ekarrita, eta Pirinioetara ekarrita, eta honekin ja amaitzen joateko, itzengo dizuegu guk benetan hobetoen ezagutzen ditugun glasiarren inguruan. Bueno, Pirinioetako glasiarrak ezagutzen dituzue? Bai, batzuk bai, ez? Gainera segurazki ikusi duzue mendizaleak balin bazarete, zelako aldaketa izan duten, azkenengo hamarkadetan, ez? Orduan, bueno, gu talde moduan eta hemen sartzen ditugu ere beste unibertsitateetako kideak,
Bueno, Pirineotan ibili izan gara azkenengo hamarkadan bertako glasiarrak ikertzen, ezagutzen eta gehien bat beraien dinamika nola funtzionatzen duen pixkat zehazki neurtzen eta kuantifikatzen, batzutan arrazkiekin interesgarria da ikustea, baina guk ere kuantifikatu nahi dugu munduko beste glasiarrek txikiekin eta beste glasiarrekin konparatzeko, eta gainera pentsatu Europa mailan hauek direla mendikate moduan glasiar txiki gehien daukan hegoalderuntz dagoen pixkat mendikatea, ja pentsatu geratzen dira txiki batzuk Grezian edo Hungarian edo Italian, baina oso hegoaldean dauden glasiarrak dira, eta Europako mediterranear inguru honetan klimarekin lotuta oso geoindikatzaile edo esan dezakegu ere zentinela klimatiko onak direla, ezagutzeko gure inguruan ze gertatzen ari den, orduan landa lan asko egin dugu edo egiten dugu, eta batzutan baldintza ezberdinetan, baina beti interesgarria da, gure eremu glasiar hauetan landa lana egitea, Orokorrean, fikatzen baldin bazarete, bederatzi mazizo ezberdinetan kokatzen dira glasiar txiki ezberdin hauek, segurazki esanguratsuenak Neto, edo Monte Perdido, Maladeta ezagutzen dituzue, baina badaude ere beste glasiar asko txikiagoak, eta gaur egun zenbatzen ditugu 21 glasiar aktibo Pirineotan. Hau da, oraindik ere bere metatze edo akumulazio eremua daukate, izotza sortu egiten da, eta urtze eremu bat ere badaukate, eta gainera bi eremu horien artean fluxu bat edo dinamika bat ematen da, eta izotzaren mugimendua ematen da. Horregatik esaten dugu oraindik glasiarrak direna. Degradatzen diren heinean, batzuk ere izotz edo eleroetan bihurtzen dira, eta ja esan dezakegu ez direla glasiarrak. Horietako batzuk badaude gaur egun momentu honetan transizio hori egiten, baina oraindik ere gure azken inventarioetan 21 glasiar topatzen ditugu. Adibidez, Infiernoseko glasiarra, edo Osu glasiar Binemal inguruan daukan plato esanguratxo hori, edo Sel de la Bac eta Boom agian ezagunak diren glasiarra hauek topatzen ditugu. Orduan, esan bezala, pentsatu, izotz garai txikiaren amaieran, oraindik ere 52 glasiar geratzen zirela, eta 2000 hektarea estaltzen dituztela, eta gero hori gutxituz joan da, baina proportzionalki, fijatu, hemendik lehengo urtetik hurrengora urte asko pasatzen direla. Interesgarriana da, eta gu pixka gure ondorioetan ikusten duguna, gehien bat 80 urtetik, hamarkadatik ona, glasiarren gutxitzea eta galtzea areagotu egin dela, eta baita ere azaleran geroz eta azalera handiagoa galdu egiten da urtero. Hemen fijatzen baldin bazarete, 2016an 19 ipini genuen eta gero orain 21 dira, baina gehien bat 2016an egindako ikerketan irudi satelitalen bidez egin genuen, eta horietako txiki batzuk zailtasunak izan genituen satelitalki neurtzeko, eta orain ja dronen bitartez egiten ditu gehien bat eta bisualki sailkapen hauek, eta 21 glasiar aktibo geratu egiten dira 230 hektarea estaliz. Fijatzen baldin bazarete, hori, izoitz garai txikiaren amaietik izugarrizko paisai aldaketak eman dira, eta ematen jarraitzen dira, Pirineotan, baina, aldaketa handiak egon dira, adibidez, Maladetako eremu horretan, eta adibidez hau da Maladeto mazizako eremu guzti hori, non ikusten dira izotz garai txikiko morrenak, eta gero, gehien bat, orokorrean urdinez, 1985ko outline edo kontorno hori, eta gero ja, hortik ona, eman diren azalera aldaketak, eta segurazki zuetako batzuek ikusi dituzue edo bizi izan dituzue ere azalera eta volumen aldaketa importante hauek, Orduan zalantzak,
alde batetik esan dugu moduan nahi dugu kuantifikatu zenbateko volumen aldaketak, zenbateko azalera aldaketak eta zenbateko sakonera geratzen diren orokorrean Pirineoetan, eta zentzuk dira zalantza importanteenak glaziar txiki hauetan. Glaziar txiki hauek batzutan izan daitezke geoindikatzaile onak edo indikatzaile sentinela klimatiko onak esan dugu moduan, baina baita ere ikusten da glaziar txiki hauek batzutan pizkat klima aldaketatik edo klimaren variabilitatik deskoplatu egiten direla. Gertatzen da, ikusi egin da beste glaziar txikiago batzuetan, inguruko tokian tokiko faktore hauek, faktore batzuk izugarrizko importantzia daukatela glaziar hauetan. Adibidez, abalantxak edo haizearen eragina eta elurraren kokapena, eta ikusi egiten da, edo gure zalantza bat izan da, ea tokian tokiko faktore hauek eragina duten glaziar hauetan, eta ea geoindikatzaile, klimaren indikatzaile onak diren, edo ez. Orduan hori izan da pizkat, gure zalantza batzuk. Eta gero, helburu moduan, esan dugu moduan, ikustea ea mugimendua duten, zenbat izotz daukaten, edo zenbateko sakonera daukaten, eta baita ere, azalera eta volumenak, volumen aldaketak zenbatzea, ez? Horretarako nola egin dugu, adibidez egiten dugu masa balantze neurketak. Hori egiten da kontu korronte bat bezala. Da glaziarrean neurtzea zenbat elur pilatzen den neguan eta zenbat izotz urtzen den udan, ez? Orduan hori egiten da, metodo tradizionala da, estaka batzuk ipintzea glaziarrean, eta orduan zenbatu edo neurtu ditzazkezu, zenbateko akumulazioa eman den, eta zenbateko urtzea eman den, ez? Eta horrekin ateratzen zaizu masa balantzea, zenbat volumen, eta orokorrean glaziar hauetan masa balantze negatiboa esaten dugu, ez? Azkenean, klimatikoki, desekilibrio batean daudelako, temperaturak altuak direlako, eta lur prezipitazioak txikiak direlako, ez? Eta fijatzen baldin bazarete, hemen ikusten duzue, zenbateko akumulazioa eman den, eta zenbateko urtzea. Fijatzen baldin bazarete, izugarrizko desfasea dago, ez? Fijatzen baldin bazarete, glaziarraren goiko partean, hau da, udaren amaiera, eta urte horretan eman den akumulazio, elurraren akumulazioa oso txikia da. Ikusten duzue? Osea, hau neguan, egongo litzateke elurrez estalita, baina udararen amaieran, bakarrik geratzen zaio elur pixka bat goiko partean. Horrek esan nahi du, ia ez dela izotzik eratuko. Horregatik, esan dezakegu, desekilibrioan dagoela, eta, gune urtzen duguna da, masa balantze negatibo importante hori, ez? Baita ere egiten ditugu, abiadura neurketak, bai manualki GPS-arekin, eta baita ere, beste gailu batzuk erabiliz, eta azkenean neurtu nahi dugu gehien bat glaziar txikietan ea oraindik ere mugitzen diren edo ez, ez? Eta baita ere esan dugu moduan, adibidez erabiltzen ditugu GPR-ak edo penetrazio radarrak neurtzeko zenbateko sakonera geratzen zaien. Horrekin kalkulatu dezakegu zenbat irango duten glaziar hauek hurrengo hamarkadetan, ez? Orokorrean sakonera txikiak dituzte, neurtu izan ditugu, adibidez, Osuko glaziarrean 50 metro, edo Monte Perdioko glaziarrean, hortik ere 50 metro, baina ez gehiago, eta pentsatu glaziar txikiago asko, sakonera txikiagoak dituztela. Hau da adibidez, Osuko glaziarraren plato hori, ez? Edo zuek egindako, ez? Pasan urteko Anetoko glaziarraren neurketa. Ikusten duzuen bezala ere askotan radargramak eta ulertzea ez da errezi esaten, baina, azkenean da radar bat, impultso elektromagnetiko bat botatzen du, eta nolabait izotza eta arrokaren arteko erantzun ezberdin hortan jasotzen den erantzunak, ematen digu nolabait ze sakonera dagoen jakiteko ahalmena, ez? Gaur egun egin da 5 glaziarretan, ibaik esan duen bezala bai Osun, Monte Perdidon, Aneton, La Paulen eta Maladetan, aurten Infiernoseko glaziarrean ere osatuko dugu, eta pixkata nahi duguna da ikusi
nola badakigun zenbat lodiera idean galtzen, eta hori orain txitzen dugu, ba, pixkat zenbat gelditzen zaien, eta zenbat falta zaien, ez? Azalera eta volumen aldaketa jakiteko, ba, elementuetako bat izaten da laser eskanerra. Laser eskanerra hau Monteperdidon eginda 2011 urtetik urtero bai udan zein neguan, eta horren arabera ikusten da nolabait laser izpi bakoitzak ze distantzia daukan ikusi nahi dugun objektu hortatik, ez? Nolabait puntu odei bat sortuko baliz bezala. Eta konparaketa hortan ikusiko dugu laser horrek zela aldatu dan. Azkenean da modelo digitalak sortzea eta modelo digital horien arteko alderaketak ikustea. Monteperdidon adibidez, 2011 eta 2020 artean badakigu gutxi gora bera, 7 metroko mehetzea izan dula glaziarrak. Eta hau izango litzake pixkat, Pirinotako glaziarren bataz bestekoa nahiko ondo adierazten duen glaziar bat. Zeren badia beste glaziar batzuk gehiago aldatu dianak, gehiago mehetu dianak, eta beste txikiago batzuk, ba igual tokian tokiko faktore horiekin lotura gehiago dutulako, kutsio galdu dutenak, ez? Kasu hontan, dena mehetzea denez, ikusten dezuen bezala, masa balantzea guztiz negatiboa izango litzake, hemen ia apenas dago pilaketarik, eta dena da urtzen emua, eta oreka lerroan nolabait, glaziar orekan egoteko altuerako lerro hori, egongo litzake ja gailurretik gertu, ez? Eta gailurrean ezin da ia glaziarrik egon. Taz, hori da pixkat Pirineotan ikusten nahi geana, ez? Azken urtean edo azken 2 urteetan, droneak izan dira pixkat klik hori edo aldaketa hori sortu diguten elementu nahiko esanguratsuak, ez? Behingoagatik, kapaz izan gera mendikate osoko glaziarrak edo ia gehienak ikertzeko dron bidez, modu nahiko azkar eta arin batian, askotan toki, ikusten dezue, nahiko malkartxoetara ere igo behar izan gera olako ariketak egiteko, eta, erabili ditugu, pixkat dron komertzial nahiko merkeak, eta baita ere garestiagoak dian, eta oso zehatza dian dron handiagoak, ez? Kasu honetan, IP-ko lagunekin. Honen inguruan, divulgazio lanetan ibili gera desente, publikazio zientifikoa ere ateratzear da, El Paisen egintzan artikulu bat, esaterako berriki argitaratu da Pirineika aldizkarian gaztererazko bertsio bat, eta irailean segurazki Elhuyar aldizkaria jasotzen badezue, bertan ere irakurri ahal izango dezue lan honen inguruko pixkat komunikazio ulerta errezago bat, ez? Nola osatzen ditugu olako modeloak? Azkenean da argazki irudi fotografiak, bata bestean gainen sartzen dianak, eta argazki horiek gero altxatu daitezke eta erliebe modeloak sortu. Esaterako, Aneto Malaetako modelo hau. Azkenean da, gaur egun dauzkagun modelo digitalak bezala, baina, karo, internet bidez erabili ditzazkeguna, dauzkate metro erdi, metro bateko erresoluzioak. Dron bidez, jaitsi dezakegu erresoluzio hau, 0,20, hau da, 20 zentimetro, 15 zentimetroko modeloetara. Hau da, aigera zehaztasun oso handiakin lanian, ez? Kasu honetan, Malaetako glaziarren kasuan, hartzen dugu 2011ko modelo bat, jada Espainiako Institutu Geografikoa daukana, eta guk sortutako modelo horrekin alderaketa egiten dugu. Hau da, mendigailurrak eta nolabait geologikoki egonkorra dian inguru horiek ez dira aldatzen, baina dinamikoa da ingurune hori, kasu honetan glaziarra da aldatzen dena, eta hori da irudiak erakusten duna, ez? Eta hortik, baterako dugu, pixkat gure emaitzak ondorengoak izango dira, ez? Netoko glaziarrean adibidez, ikusi da, 15 hektarea galdu diala 9 urteetan, 2011-tik 2020-ra, gaur egun 50 hektarea baino gutxiago dauzkala, eta gainera hor erdialdean dagoen puntu hortan, iaia banatzear dagoen eremu bat daukagula, ez? Netoko glaziarra segurazki, behin banatuta ez da izango Pirinotako handiena, baizik 2 glaziarra ezberdin izango dira, ez dute loturarik izango. Eta lodiera galerak nahiko nabariak izan dira, gutxi gora bera 10 metro galdu ditu, hau da, Monteperdido baino gehiago eta bataz bestekotik gehiago. Eta puntu batzutan, 20 metrora bainoko galerak ere izan ditu. Aldiz, beste glaziar batzuk, esan dugun bezala, tokian tokiko faktore horiek eragin gehiago dute, ez? Izan elur jauziek elur gehiago ematen dietelako, esaterako La Pauleko glaziarrean, pilaketa gehiago ikusten dugu beremuan, goi eremuan baino, eta hori normalean glaziarretan ez da horrela izaten, ez? Goi eremuan dauzkagu pilaketak eta beremuan galerak. Eta kasu honetan, izotza daukagu agerian goi eremuan, hor goian ikusten da bezala,
posetzeko malkar horietan, eta aldiz elurra bermatzen da beremuan. Eta hortaz, tokian tokiko faktoreek ere eragin zuzena daukatela Pirinotako glaziarretan. Eta pixkat... Bai. Hori gero, gehiena interesgarria da ikustea, adibidez, Aneto Maladeta Osu Monteperidioko glaziarrak handienak, gainera gorago daudenak, orokorrean beraien erantzuna lauen artean nahiko antzerakoa da, eta gainera bai volumen aldaketetan eta baita ere azalera aldaketetan, eta badira ere, adibidez, Alpetakoekin konparatuz antzerakoak dira, ez? Horrek esan nahi du, edo ikusten dugu, lau glaziar horiek adibidez daudela klimarekin lotura handia daukate, eta inkluso aldaketa urteko aldaketekin, ez? Orduan, tendentzia klimatikoarekin batera doaz. Aldiz, glaziar txikiago hauek, inkluso beragoko kota batean daude, baina fijatzen baldin bazarete, badaukate izugarrizko influentzia hori, ez? Abalantxak, haizea, arroka, estaldurak, eta orduan, adibidez, epe motzean, 5 urteetan, edo inkluso 10 urteetan, adibidez, ikusten da, Pauleko glaziar naiz eta figatuz zelako egoeran dagoen, baina berez, adibidez, bera azalera, edo volumena ia ez da aldatu, berez. Naiz eta orduan horrek esan nahi du, glaziar txikiago hauek, berez, ez direla, edo klimaren zentinela hain onak, ez? Orduan, hautatzeko, edo jakiteko, hautatzeko orduan, badakigu, glaziarra handiago hauek berez klimatikoki kontrolatuta daudelak, eta hauek topo klimatikoki kontrolatuagoak daudela, ez? Baina, hala ere, nik uste dut pixkat ondorio bezala, eta hemendik etxera eraman dezazuen, klima aldaketek ala jarraitzen baute, eta ala dirudi klimatikoki kontrolatuta egon, edo topo klimatikoki kontrolatuta egon, segurazki topoklimatikoki kontrolatuta dauden horiek, zehose gehiago iraun dezakete horrela, ze azkenan klimarekiko lotura dutenak ere pasako dira momenturen baten topoklimagatik kontrolatuta egotera, baina azkenan desagertze bidean dauden glaziarretaz egiala, Pirinotako glaziarren kasuan. Eta igual irudi konparaketa honek nahiko argi erakutsi dezake, hurrengo 2 hamarkada, 3 hamarkadetan, Pirinotako paisaiak ere ze eraldaketa izan dezakeen, ez? Bai, hori da, ikasle batek egin dago modelizazio bat da, baina pentsatu, kasu honetan gure paisaien izango dituzten impactuak ikertzeko, ez? Baina pentsatu, gure mendizaletasun esperientziak eta inkluso turismoan egon daitezken esperientziak, hor ere aldaketak egongo direlako, ze udaren erdian ez dugu izango, segurazki, glaziar, paisai horren presentzia, ez? Orduan, animatu mentira jotera, benetan badelako, tendentzia klimatikoak horrela jarraitzen baldin badute, jakina, ze hau ez da kristal bola bat, baina, hau horrela jarraitzen baldin badu, gu ere animatzen zaituztegu glaziarrak ulertzera, gozatzera, eta hurbilen eta urrunago dauden elementu geografiko hauek ezagutzera. Eta besterik ez. Besterik ez. Desente ditzegin dugula. Justo berroget, ia ordua. Beraz, ez dakit galderaren bat daukazuen, ez dakiten borrarik dagoen. Edo terminoren bat ez baldin bada argi geratu, asko bota dugu, osea, normala da zerbait ez baldin baduzu, ulertu, edo gero informazio gehiago nahi baldin baduzu, idatzi nahi duzuenean, bai, bota. Bai, erakutsi dezuen azkeneko fotografien nahiko garbi zeon, baina zenbaki bat emateko, adibidez, Binemaleko, edo Suko glaziarra, edo Anetokoa, edo Perdiokok, zenbateko bizi itxaropena daukiela esango zendueke. Hombre, zenbaki bat bai, kontutan izan, hori, adibidez, bakarrik sakonera geratzen zaie glaziarra horiei gutxi gora bera 30, edo 40 metro. Eta urtero galtzen dira ia metro bat. Edo metro zerri eta metro baten arteko sakonera galtzen da urtero. Orduan, bakarrik gero ekuazioak egin daitezke eta neurtu oreka lerroa, eta baina bakarrik buruan pentsatzeko, egin kalkuloa, urtero metro bat neurtzen baldin bada, eta geratzen zaie 30 metro, geratzen zaizkie glaziar handienei,
segurazki, 30 urte. Hori, haundienei, baina txikiagoak direna, naiz eta topo klimatikoki kontrolatuta izan eta bar, baina asko segurazki eleroak edo, nola da? Mugimendu gari izoztegiak bihurtuko dira, badaude ja izoztegiak, ez badaude glasiar batzuk ja adibidez koronaz, ja, hori ez da glasiar bat. Lehen zen glasiar bat, ja ez da glasiar bat, eta igual geratzen da izotz pizka bat. Eta transizio faseak horrela da, ez? Igual jartza data zehatz bat ere ez da errezaz. Azkenean, glasiar izatetik, mugimendu izatetik, nolabait izotz mugimendu gabeko, eta oso sakonera edo lodiera gutxi daukan izotz batetarako fase hori zaila da, baina, gu badakigu gutxienez, tendentzia klimatikoa horrela jarraituta, eta orain artekoa jakinda, bi hamarkadetan, segurazki mendikatea glasiarre gabe gelditu daitekela. Horrela datu bat ematearen. Baina, ikusiko da, Hau azkenean jarraitzen dugu neurketak egiten, gero eta zehaztasun gehiago daukagu glasiar konkretu batzuekin, eta horti joa kontua. Vale, keixo. Bueno, ni justo kontrako norantzan galdetu behar nizuen. Hitz egiten ari da, Groenlandiarra urtutzen ari dela, eta Atlantikoko korrontean hotza isuritzen ari dela, eta geza. Horrek esaten korronte hausteko aukera dagoela, nez eta probabilidadea handia ez duen, edo, horre estimazio diferente dauden. Ze puntutaraino zuek baloratzen dezue guzti horrek eragin dezakela Europako kliman eta izozte aro txiki bat ekarri dezaken hori gure kontinentera. Azkenean, bai ikusten duguna da, adibidez, esan dezun horrek, ez? Adibidez, Ipar Amerika gainean egon zan izotz kasko handiarek, izotz kontinental handiarek, urtzen hasi zanean eragin zuzena izan zula, esaterako Drias txikia, o Drias gaztea, Younger Dryas izena hartzen duen periodo 8 hortan, ez? Eta, karo, imaginatu behar dugu, izugarrizko izotz kontinental baten efektu izan zala itxas korronte horietan. Gaur egun, Groenlandiak oraindik, nik uste daukan aportea ere ez dela bapateko urtze bat, baizik, gauza konstante bat dela. Egia da, korronte termoalino edo hori hortan bapateko ur geza sartzeak gazitasuna jetxiko lukela eta norabait korronte ozeanikoetan eragin zuzena izan dezakela. Gu ez gera abilak ikerketa horietan, hau da, ez gabiltza mundu mailako klima aldaketa glasiar ikerketa horietan sartzen, baina nik esango nuke gaur egun arte, eta adibidez azken 20 urteetan nahitxurren agertuan ikerketa honek erakusten du, tasa horietan gertatzen nahi danaz hitz egiten dugula. Da, mendiko glasiarrek zenbat urtzen dian, eta ze eragin daukaten klima berotzen nahi dalako. Horrek aukiko duen alako klik bat, eta nolabait tendentzia, goraka dijoazen tendentzia hauetan moteltze bat, edo eta bapateko aldaketa bat sortzea, ni momentuz ikusten nahi naizenakin ez nago horren alde. Bai, berdin. Galdera oso ona da, iraganean ikusi egin da, baina inatek esan duen moduan, Zarenzoko salaku hau apurtu egin zenean, eventu hori, oraindik ez da ikusten Groenlandiak heldu daitekela hainbesteko ur geza botatzera bapatean. Osea, botatzen ari duena asko da, baina bapatean zinta termalino hori gelditzeko ez da ikusten, baina Eta gero gertatzen da ere, hori artikoko amplifikazio termiko hori, artikoko izotza urtzen den heinean, hor ere temperaturak handitzen ari dira, eta ur gazia berez ere hor badago, izotz artikoa urtzen den heinean. Orduan, oraingoz ez da ikusten, baina esan daiteke. Osea, lupa badago ipinita horretan ere, osea, que esan daiteke, bai. Bai, bota. Nire kezka, honekin noski kezkatuta nago, baina buelta eman planteamenduari. Glasiare hauek klimaren eragina jasaten dute, baina inguruko mikroklimare aldatzen dute.
Orduan, glaziare edo izotz masa handien kasuan nahiko ezaguna da, ez dakit glaziare txiki hauen kasuan hori aztertu duzuten, eta horrek ze ondorio biologiko esate baterako izan ditzaken inguruko landaredian eta bar. Bai, ikuspuntu oso na Arturo esaten dezuna, ze azkenean bai da alako frigorifiko txikitxo bat esartzea bertan, ez? Pirinoteko glaziarren kasuan, egin dira ikerketa batzuk, izaterako, zuk gehiago ezagutzen duzun gaietan, ez? Ba, nola glaziarretatik datozen urek, eta horiek ekartzen dituzten osagaiek, ze nutrienteek, ze eragin daukaten beko arroietan. Baina gaur egun adibidez, badaukagu begi bat jarrita landaretza suzesio hortan, ez? Aber, landaretza nola eraldatzen, eta batez ere, gaur egun sortzen nahi dian iboi berriek, zeren glaziarrak atzein ala, bat, utze dituzte kubeta batzuk, edo eta morrenek itxitako halako bainera txiki batzuk, eta bertan ura pilatu daiteke, ez? Esaterako Giterolako aranean, Aneton bertan gaur egun, Monte Perdido ondoan Arrabaloko iboian darrela, eta horrez dago ia ikerketarik. Eta hori bai da kontu bat, igual ikertzen hasi beharko ginakina, ze gu glaziologo bezala beti gaude glaziarren gainean edo glaziarren ingurunean. Baina igual saiatu bargerana ere da beste proxy batzuk erabiltzen, nolabait, gu glaziarren gainean ikuste ditugun neurketa horiek ere, ba, ikusteko jo, ba, horren eraginez hau ere da gertatzen. Eta igual ulermen transdisziplinar hori ba, bai falta zaigu esaterako Pirineotan. Igual beste ingurune batzutan egin da gehiago, Alpetan adibidez. Baina hemen Pirineotan ba, igual ez duguen beste jorratu. Eta egia da, momentua orain dala, ze mendik hamarkada gutxitara ja ez da aukera hori egongo. Hortaz, bueno, bai, puntu ona. Bai, gero, horrekin lotuta, bueno, klimarekin baina paisaiarekin lotuta, hitz egin dugu glaziarri gabe, adibidez Pirinioetara begira, ez? Glaziarri gabeko paisai bat izango dugula, baina da paisai aldaketa bat, adibidez orain sortzen ari direna asko dira laku berriak, ez? Edo iboi berriak, ez? Orain Pedrafitak atera du liburu bat ere, eta hor, bueno, badago, bueno, ba, ekosistema berriak sortzen ari dira, laku berriak, glaziar kubeta horietan adibidez osuko plato horretan gur neurtu dugu, beko arrokaren forma, ba, kubeta bat daukala, eta segurazki, ba, hor ere, agian, ba, beste iboi bat sortuko da, ez? Orduan horretan ere, ba, paisai eta ekosistema transizio bat ematen ari da, eta horrekin batera, ba, fauna, flora, guztia pisu altitudinalak eta bar, ba, aldatzen ari dira Pirineoetan, bai. Bai, hor, bueno, badago doktore gai bat badabil hortan, landaretzaren kontuan, ba, nola lurzorua sortzen dan, eta lurzoru sortze hortan ze vegetazio edo ze landaretza idan sortzen, horren inguruan sartu da lanean, oin dela urte gutxi. Hortaz, ba, igual, mendi gutxira jakingo dezu, zuzegi jo. Bueno, hemen txutziko dugu, lehenengo saio hau, eta atzo bezala, kafe hartzatzen gora, hor kanpoan, ezkerretara. Eskerrik asko. Eskerrik asko.